Kaixo, Julena Gatzagatxebarria naiz, eta 2024ko batera deialdian, Sara eta ni irabazle sortatu ginen, eta liburu hau, etengabeko berreraikuntzan, olerki liburu ilustratua argitaratu ahal izan genuen. Egia da nik sare sozialetan kultura kontu asko jarraitzen ditudala, orduan gauekoak, udaletxeko, Gasteizko udaleko programa, jarraitzen dut Instagramen, eta argitaratu zuten batera deialdiaren inguruko informazioa. Orduan sartu nintzen ikustera, oinarriak irakurri nituen, eta bueno, esan noen, aukera ezin hobea da, nik buruan neukan amets hori egia bihurtzeko. Oso erresa izan zen, oinarriak irakurri genituen eta gero eskatzen zen dokumentazioa edo prestatu genuen eta gero aurkeztea erresa izan zen, oso intuitiboa eta oso erresa egin zitzaigun. Inork ez gaitu ezagutzen. Eta bai prozesu hori ikusi ahal izatea, azkenean ikusi ahal izan dugulako zein den liburu batek daukan bizitza, hasieratik. Baina aldi berean izan da oso aberasgarria, asko ikasi dugu, eta gure helburua lortu genuen, eta gainera gainditu genuen ere bai, eta crowdfunding kanpainarekin esango nuke 5.000 euro ingurura heldu ginela. Guk txuratikoarekin izandako esperientzia oso positiboa izan da. Eta gero, jendeak ekarpenak egiteko plataforma ere web horria oso intuitiboa eta erresa da, eta egia da jendeak ez duela inongo zailtasunik erakutsi. Liburuari esker, Gasteizko artista askorekin jarri naiz harremanetan eta ezagutzeko aukerak izan ditut, errezitaldiak egiteko, musikariak, ilustratzaileak ezagutzeko aukera. Egia da ni oso mugitua naizela eta gustatzen zaidala jende berria ezagutza, baina liburuak oparitu dizkit aukera hauek. Nire kasuan, nik proiektu hontan ilustrazioak egin ditut, olerki liburuko ilustrazioak egin ditut, eta honek egin dituen ekarpena oso aberasgarria izan da. Asko ikasi dut prozesuan zehar, eta ateberriak ere iriki dizkit, animatu naizelako beste libururen bat ilustratzera, eta aukera desberdinak badauzkat buruan. Orduan aberasgarria izan da. Zu buruan duzun ideia hori materialki gauzaratu dela ikusi ahal izateak, hori oso hunkigarria da eta pertsonalki niretzako izan da, oraindik amets bat bezala.